Gabon entzule guztioi, herri irratia duzue lagun, eta datozen minutuetan eusko ikaskuntzaren tertulia izango duzue entzungai. Azteko gaur zein gai jorratuko dugun esango dizuet eta jakina ondoren gaurko gonbidatuak aurkeztuko dizkizuet. Zein gai aukeratu dugun gaurko? Gaurkoan kultur industriei buruz hitz egingo dugu. Euskal Herrian liburugintzak, diskogintzak eta ikus-entzunezkoen sektoreak zein egoera bizi duten aztertuko dugu eta jakina etorkizunaren inguruan ere arituko gara. Gaia aurkeztuta goazen gonbidatuen berri ematera. Estudiora bi gonbidatu hurbildu zaizkigu. Batetik, Angel Valdez, Elkar diskoetxeko produkzioa arduraduna. Gabon Angel eta ongi etorri. Eso, gabon. Elkar argitaratzea behar bada ezagunagoa da, liburuen produkzioagatik, baina diskoak ere kaleratzen ditu Elkarrek, eza? Bai, ala da, ezaguna da, pentsatzen dut, edo alaztero dut, liburuen argitaltzenen gatik eta diskoen argitaltzenen gatik ere bai, edo bentsatu horrematen ditugu guk orduak eta esfortzuak. Katalogo handi bat, egetzen gara plazaratzen, momentu honetan bosteun da piko, hamar, hamaika erreferentzi ditugu katalogan, eta horrek pentsatzen dut sustengatzen duela iketxe komilazean importante bat. Gurekin da Andoni Zagarna ere, Claudio Arluxez Fundazioko kidea, Gabon Andoni eta Euritorri. Andoni besteak beste Claudio Arluxez Fundazioak entzikopediak egiten ditu, baina ez hori bakarrik. Orain arte, arrazoia duzu, referentziazko obrak esaten dioguna, argitaratu ditugu, entzikopediak, atlasak eta konsulta obrak, eta bestetik, jalgi zerbitzua jarri genean, interneteko zerbitzua martxan, eta oso arlo egiten. Telefonoz bestalde berriz, Mikel Uzabiaga dugu, Mondragon Unibertsitateko irakaslea eta bertan teknologia berrietan aritua. Gabon, Mikel? Gabon. Mikel, esan dezakegu, zu esan dezala teknologia berrietan aritua zarela? Hori gertatzek esan batzuk tini baino gehiago, baina bai, behintzat urte batzuk eramakizkigu mundu horretan bai. Eta zehazki, jardun izeneko multimedia bada hor Gipuzkoako Leintz Gaztaga herrian, eta zu ere hortan ibiltzen zara, ez da enpresa horretan. Bai, azkenean jardun sortu zen hemen Mondragon estaten inguruan, 3 urteko ekintza, urte denik, baina nola esateko 3 urteko ekintza baten ondoren, eta azkenean ja enpresa bezala gauzatua lortu denuenean, momentu honetan ja kooperatiboa da, eta bere urtetan dinamaki bere pausutxoak, bere kabuzen ematen bai. Eta zer da produktu egiten ditu enpresa honek? Hori da, esan dezakegu, bai alderatikan ikusentzunezkoak, bideoak eta antzekoak, eta bezaletikan CD-ak, multimedia izenekin ezagutzirenak eta interneterako produktuak ere bai. Bezalde, galdera bat ere egin nahi zuen irudoi, entzuzen ere, bakoitzaren, Elkar disketxeak, bakarrik euskarazko produktuak kaleratzen ditu, edo beste hizkuntza batetan ere egiten argitaratzen dituzu eranak. Aztapenean, ikusi da bera esan da duela hogeta guztietze, enpresa hau sortu zenean helburu konkretu batekin sortu zen, hau da, produktu konkretuak eta kaleratzea, bai liburu eta bai diskoetan, zehaztuak, eta helburuen artean batetik industrializazio baten helburua agertzen zen, azeratik eta gero bestetik ere kultur konkretu batik, euskal kulturari soporte edo laguntza moduko bat sortzea. Orduan, garapen guzti honetan nagusiki gure linea, gure ardatz nagusia euskararen inguruan badabil ere, gure produktu hori gehiena elkarlanean bezala diskoak euskara hutzean euskal kanteriak eta bandak eta taldeak ageratzen ditugun arren, ero badira bilatu nahi izan ditugu propio beste zirikitu batzuk, berbada beste kanpoko merkatu batzui ere ekin ahal izateko, eta merkatu horietatik datozen edo etorri litezken etekinekin ere berdin euskal kulturaren ondare horretara edo etekin horiekin euskal kulturari lagundu ahal izateko hain zuzen ere. Orduan bai nagusiki ardatz nagusia euskararen helburua badago, edo euskarazko taldeak eta baldin badaude berdin gertatzen da liburuetan ere,
nagusiki hor daude hor literatura eta nagusientzako literatura, testo liburuak eta bar, baina gero ere badira, existitzen dira beste zerikito batzuk eta beste edizio batzuk, beste merkatu batzuetarako ere bai. Orduan, kantu porzientotan hitz egin da, esan dezake 90an izan daiteke euskarazko edizioak, eta beste 10 horretan, pues bai frantzesez, bai gazteleraz egindako edizioak agertzen direla ere bai. Eta Andoni Arlixez Fundaziaren kasuan, guzti euskaraz, edo beste hizkuntza batutan ere bai? Produkzio orain arte euskaraz izan da, baina printzipioen mailan, gu bintzat planteatuta daukagu, gure eginkizuna lehio baten antzekoa dela. Alderdi batetik, kanpoko munduko kultura unibertsalari jarrera eman behar diogula euskarara, baina baita geure berri kanpoko munduari eman ere. Azken batean, oraingoz, esan dezakegu, kanpotarrak Euskal Herria ezagutzen dutela ez guk emandako irudiagatik, baizik eta beste norbaitek emandako irudiagatik. Eta berdin, munduaren berri de araxe daukagu. Norbaitek eman digu munduaren berri. Geuk ez dugu geure munduaren irudia. Maila hundien esan dezagun, prinsipioak horiek dira. Beste kontu bada, merkatuari bentzun behar zaiola, eta gero seguztu dela gai hau, eta jakina, ez dut uste bizitzeri dagoenik hemengo txokoari bakarri begira, eta kanpoko merkatuari begira beharko zaio, baina horrek ere lan eskatzen du eta gauza asko aldatzea eskatzen du, orain indik ez gaude maila horretan. Eta kanpoko merkatuari nola erantzun hori euskaraz egin daiteke? Ez, euskaraz euskaldunen bakarrik egin daiteke, eta horren diferentzia hon daiteke adibidez musikarekin. Musika kepa junkera jotzen duen musika Japonian entzun daiteke eta gustatu, eta seguro gustatzen dela gainera. Guk egiten dituguna da, euskaraz egiten baditugu ez Japonian, da ez da Mirandan, ez ditutzen dut. Ez beraz, guk kanpora begira egin behar baldin badegulan, izango da beste hizkuntza batzutan. Ez du, deskartatu behar beste hizkuntza lan egitea. Kontu izango da, zer eskaintzen dugu. Eta gure berri, gure munduaren berri eskaintzen dugu, edo beste zer eskaintzen dugu. Iruditzen bat ezio, azteko komenigarria izango litzateke kultur industria kontzeptuarera definitzea, ez da, esan dut, hasieran disko, liburu edo izkusentzunezko buruz ari garela kultur industria buruz izegiterakoan, baina kontzeptua dudabarik asko ere zabalagoa da. Zuen ustez, zer da kultur industria? Eta Mikel hor bat zaude, iruditzen bat zaizu... Komentario bat egin egin, bat baino ipatu zuten elementuetan, ez da? Ez gure bidea, hizkuntza dela eta hortan nahiko berezi izan da. Gure idea ziren, ondela, ama bihurtera makigu bideoak egiten, ez da? Eta bai, planteamentuan, euskaraz produzitzea eta gainaz gutxunera betetzeko eskola mundurako, hezkuntza mundurako, materialik etzegoelako, apenas euskaraz bideo, soportean oinarriz, eta orduan balako materialak egiten hasi ginen. Gero, material hori bakarrikaen egin ziteken, batez ere pentsa baigela euskal merkatuen barruan hezkuntzarako materiala soilik gainera, ez da? Hori bakarrik subentzien bidez, eta balako produktuen bidez egiten zan, ez dela ezin zan, eta gero kontatu ginen produktu horiek itzuli zitezkela bikoiztu beste hizkuntza batzuetara, eta horrela inbat material, katalanera, batzu gaiegora, eta horlakoak ere, eta gaztelaniara ere itzuli genituen, eta produktu horiek martxan jarri ziren. Gero, gure lan esparrua, multimedia eta mundu ontan hartu ginenean batez ere, konturatu ginen, eta filosofian ikusten hori filosofia honda da, enpresa bezala da, oinak Euskal Herrian jarrita, eta hemengo produktuak biztan galdu gabe, eta hori dena, gu produktuak egiten dugu kanpoko hainbat enpresentako. Orduan gu hori bai saiatuko gara beti produktu hori euskeraz ere egiten. Baina, aldiz, gertatu leke, Barcelonan eta guen kolokauta dagoen enpresa bat entzako multimedia bat egiten baldin badugu, gehienik produktu hori euskal mundurako ere interesgarri ikusten badugu, batzutan eskin dezakegu doainik euskal jartzea, baina beste enpresa igual, ez ez dira nik ganeiet, espainolen, inglés eta katalanez. Espainoles, inglés eta katalanez ingarko du produktua urte bukaeran, gure kontuetan askotan plantatzen du kontxe bapila. Alako etekina dauzkagu, eta etekinaren zati badikatu zakegu, alako produktua, euskaraz jartzen, alako produktua euskaraz egiten, nahiz eta jakin produktu hori, ez da izango guretzako negozio bat. Eta hor, ala ere, kairatzen dien bat produktu, besteneak kairatuko ezin zitekenak. Beraz hor dago itzulpenaren aukera ere, ez Mikel? Bai. Eta, iruditzen bat zaizu, aziko ara beraz kontzeptua buruak, kontzeptuan sakontzen zer da kultura industrian deni? Kaldera honan. Begira, orain dela urte batzuk, nik esaten nuen,
bazirudiela kultura eta industria bi multzo zerikusirik gabekoak zirela. Jendeak pentsatzen zuen kalean eta ez kalean bakarri, baita erakundeetan zeuden buruetera askotan, pentsatzen duten kultura zela gauza duin, jaso, importanteak, baina etekinik ez zutenak. Eta aldiz, industrietan behar bada ezain gauza duinak, ezain jasoak, baina praktikoak eta etekinak zutenak. Bi mundu horiek ez zuten zerikusirik. Kultura aldi mazan ezten industria, eta industria aldi mazan ezten kultura. Horrela pentsatzen zen. Bizton da hori ez dela horrela. Nik izango nuke, industria prinsipioz da produzitzen, saltzen eta innovatzen duen edo zein arlo, merkatu bat iregira, eta bestetik produktua eta zerbitzua gero eta mugak gero eta ilunagoak dira edo gero eta lausuagoak dira, eta beraz, kultura eta industria lehen pentsatzen baino zen bigoz zirela, gero eta gehiago pentsatzen dugu kultur mundua ere industria bat dela eta industria bat bezala eraman behar dela. Beste kontua da, kulturaren barrua sartuko ditugula, nola baitere gure sensibilitatea eta gure adimena elikatzen duten produktuak. Behar bada, ez dakit beste lanpara batek ezkurtarako balio eta liburu batek bai. Baina, diferentzia hortan egon daiteke. Gure zein alderdiri erantzuten duen horrek. Baina ez, alegia bi mundu balira bezala. Gaur horra pentsatu behar dut izanik. Angel? Nik uste dut kulturrizak baduela zer ikusi handia, lotura handia gauza ludikoekin, alegia. Pizka bat fizikotik kanpo gelditzen den arima, alegia. Eta herri bakoitza du bere kultura, herri bakoitza du bere mundua ikusteko modu bat, angulo bat, ikustegi bat, eta horri deitzen zaio normalean kultura, Ni andenikin bat nator, alegia, alde hori, arima hori, edo osatzera eta prestatzera eta desarrollatzera, garatzera datorren produktuak, produktu kulturalak dira. Produktu horiek egiteko industria bat behar da, produktu guztiak produzio prozesu baten barruan daude, industria txiki ala handia izan daiteke, baina industria batez ari gara hitz egiten. Pentsatzen dut ere bai, industria bat edo enpresa bat horren inguruan sortzen danean, enpresa guztia bezala asmoa auki behar du, ambizio auki behar du, dudarik gabe, garatzeko, handitzeko, desarrollatzeko eta gero eta handiago egiteko, eta merkatu kapa ezberdinetara eta gero eta gehiagotara iritsi alitzateko, kultur kapa horiek edo ambizio hori horrek ez dauka mugarik zerkitunean, alegia, hainbat eta kapa gehiagotara eta hainbat eta jendearen, batez ere kultur industriaren onarpena jendeak egiten duelako. Jendeak onartu egiten du liburu bat, ala ez, eta jendeak onartu egiten du disko bat, ala ez. Orduan, disko bat horrek suposatzen du termometroak ere sartu berriala gizartean, ikusteko kultur hori horren gogoak nondik nola da bizan, edo momentu konkretu batean interesgarri ikusten bada zerbait gertitzea, zerbait sortzea, zerbait berri o norabide berriak, badago horren atzean arakatze handi bat gizarte mugimenduaren barruan ez gertatzen ari da momentu oro horrelako edo horren araberako produktuak kaleratzeko. Nik izango nuken, parada bat komentatzen da kultura da artea gitza ere, egiten direla. Agian gertuzeleke persona batek oso produktu polita egitea, izan bezala, baina produktu horren bokazioa ez izatea masibok izantzea. Beraz, gizarte honetan produktu hori ez izango industri produktu bat, ez izango dirua egin ditzaken produktu bat, produktu minoritario bat hori artea, edo kultura minoritario, alako garra bat ezartzen jazta, baina nik uste badagoela herri honek baduela bere nortasuna alantzera hori, beste hainbat ezaugarri oso zabalduak, jende askok erabiltzen ditunak, espektakulo munduarekin askotan lotuak ere bai, horiek, neurri batean, dirua ematen dute. Eta gainaz nik esan duk ez zentru merkantilista txar batean. Azkenean, telebista bat, edo liburu bat, eurako produktu edo multimedia bat, ez da? Ez da dezu hortik, ezakinik ateratzen, ezin dezakezu alako infrastruktura bat montatu. Eta infrastruktura horrek ez bali maduka indarrik, eta ez bada indartsuago egiten, ezingo du konpetitu, beste ingurutzen datozen beste estruktura batzukin. Horren zentzu horretan ikustez, industria kultura estatzen dugunean, guztau, mundu estilo batean bizi gara, ez da? Eta orduan hor sortu behar da, lako estruktura bat, indarra auki behar duna, gure nortasun hori aurrea emateko, edo beste estruktura hundi batzuen aurrean ere, esateko, gu hemen txagaude, ez da?
Eta hori gaur egun ikusten, gustau, benefizio munduan, eta enpresa munduan, eta mugitzen lan denitu bada. Alere, kultur industriei buruz hitz egiterakoan, kontutan hartu behar da, kultura bera ere, ez? Hau da, denez da produkzioa eta etekina, beste kontzeptu batzuk ere badaude hor. Nik pentsatzen dut, ni pizkatikoen ataletik ikusita, pentsatzen orokortu daitekela, generalizetu daitekela beste enpresetara, edo beste, alegia, horako enpresa batean, eta lotzen nahi dut Mikelek esan duen azken honekin, beti badira disko batzuk etekin handiak ematen dituztenak, eta beste disko batzuk etekin gutxiago ematen dituztenak, baina behar bada, kulturalki interesgarriago direnak, behar bada, jaso delako alako repertorio zar bat iaia desagertuta zegoena, eta bar, baina dena dela ambizioz, jaiotzen danean, proiektu hori jaiotzen danean, ez produktoriak edo artistak edo sortzaileak berak ez du buruan inoiz ere esan ez nik gutxi saldu nahi dut, inoiz ez dauka hori buruan. Salduko dut saldu daitekena. Eta industriaren ambizioa beti izan behar da alik eta gehiena saltzea. Azkenean horrek ematen dituelako, gero publikoak neurtzen du, publikoak erabakitzen du hori nahi duen ala ez duen nahi, baina industria batek guk bezala, pentsatzen du beste argitalek guztiek, bai Euskal Herrian eta bai kanpoan produktu bat kaleratzen dugunean, nahiz eta jakin, behar bada oso minoritario izan daitekela, asmoa badukagu hori asko saltzearena, nahiz eta gero mugatuta gerritu zifra txikietan, eta horren esatezu, minoritarioa da. Baina minoritario hitz hori dator, behin kaleratu ondoren, eta probatu duzunean, ez duela erosi, halako beste arrazoi batzuen batik, eta hor faktore asko daude komunikabideak, eta baina indarrez, zuk obligazio dakazu eta uste dut mundu guztiak egiten dugula promozio egoki bat, egokitu promozioa produktuaren arabera eta bat, eta helburua behintzat alik eta gehien zartzea. Gehien hori produktu batzuetan asko izan daiteke eta beste batzuetan gutxi bat izan daiteke. Hombre, eta gero, ne ustez bai badagoela hor zekestez ikusi bat, da enpresaren jabetzaren, ez dakit esatea ideologia igual dituzia da gaur egun, baina filosofia edo nortasuna, eta hori da misio bat zigan. Gertatu lehike, norbaitek industri kulturala montatzia, inversionista bada, diru bat zartzen du, eta berak espero du urtean horren uniko hogeiko etekin ateratzea ditutan, eta personali dago Nueva Yorken, eta hortik, etekin ekonomiko potentzia bat aten nahi dut, hortik bizi nahi dut akizio. Eta hori da ikuspegi, nahiko praktikoa. Baina nire ustez, hemen, mai hontan gauden pertsonak edo enpresek eta ikuste penen badagoela beste berezitasun bat, eta da, bakoitza beraretik bintzat badaukagula planteamendu bat, eta da euskal nortasunaren inguruan esportu bat egitea, eta luzentzu horretan etekinak egin behar dugu gure enpresa mantentzeko eta gure infrastruktura zendotzeko eta bezeko, horitu dikez, baina badagoela beste komponente bat hor, azpian, eta da, euskal kultura nortasuna, komunitatea horren alde aprestu bat egiteko. Nik uste hor badagoela diferentzi bat. Andoni edo dut nahiko ados dagoela. Bai, gure gizartea eta beste gizartea batzuk izan diferentak izan daitezke horretan. Zer nuke, ekonomia handi batean, gizartea handi batean, planteamendu kulturalik gabe, iaia zaborraren planteamenduarekin ere egin daiteke negozioa. Dauden bat produktu, nuke esango eta kultural ere, paperean datuzelako, edo disko baten datuzelako, baina ez duten merezi eta kulturaren izenik ere, eta alata guzti, mandezago merkatu bat badute. Gure kasuan hori ez da horrela. Zenek hemen gaudenok, hiru bintzar gaude, hain zuzen hori ez, herri planteamendu baten barruan montatutako, enpresa edo erakunde batzuetan. Eta, behar badaz hori txerrenik, ireian nahiago nuke posible balit euskeraz zaborrazko kultura bat ere. Zeneko horrek izan nahiko luke, bestea ondo beteta dagoela, eta hori horretza ez gehi dizten. Ni pentsatzen dutena dela gu beti gabiltzala gu eta editorial bat, industria kultural bat izan zartzen den edozein bai Euskal Herrian, bai kanpoan trapezio batean ibiltzen dela. Hau da, trapezio horretan elementu bi daude. Eta nik uste bat atzen bestea oso funtsezkoa dira, baldin eta industria horrek luzera, bizi nahi badu, oso luzera eta eternidade baten esperantza baldin badauka, alegia, badira disko batzuk, badira produktu batzuk, bideoak, liburuak, estamenta handiak emango dituztenak, eta berbara zabor zea horretan sartuko dira, baina badira beste disko batzuk, eta nik uste katalogo batean, nahi eta nahi ezkoa girenak, eta dira prestigiozko diskoa. Berbara, diru handirik, kopuru handirik ematen ez dutena, baina luzera begira, katalogo batean betirako irango duten diskoak. Gu baditugu gureak,
liburutan ere bai, gu bezala beste dizkritzak eta beste editorialek ere badituzek, liburu batzuk edo disko batzuk asko mugitzen direnak lehen artista ezagun dalako, edo, bueno, momentu, gizartearen momentu horretan oso oportunoki sartu dalako, eta beste disko batzuk, bueno, salmenta gutxiago dutenak, baina prestigio handia ematen dutena dizketzeari. Eta nik uste horiek direla hain zuzen ere, epe dizketze horren, edo industria horren, enpresa horren epe luzea gehien nimatzen dutenak, edo soportatzen dutenak. Hemen, berbada euskal kultura ari gara hitz egiten, berbada Virgin bezalako multinazional baten prestigioaz ari dira. Virginek ere baditu disko batzuk zabor, deitu dezagun modu horretan, baina baditu beste disko batzuk oso prestigiozoak, salmenta asko txikiago ematen dutenak, baina bere katalogoan, presentazioan izateko edo zein merkatutan, begira nik hau daukaz, eta besteak eta besteak. Behar derrezkoak uste dut direla prestigio eta benefizio transizio horretan ondo oreka batean Bezalde ere, parkatu baina, zen hor dago ere, garrantzitsua dela herri batentzat kultur industria indazio edukitzea, gaur egun hor ditugu, nork ez ditu ezagutzen Amerikarren filmak, nork ez ditu ezagutzen Ingalaterran, Britainialdian egiten diren disketxe handi horiek, nork ere kanpoko bertzeilerrak ona itzulita, hau da, kultur industria indartzua edukitzeak ere bere garrantzia dauka. Bai, gainera nahi ustez horrek egiten duena da diru mordo bat, horren inguruan mugitu. Azkenean gulortzen badegu, enpresak, hiru 10-20 enpresa, lanean ari direla, ondo edo gaizki, batzuk zaborra direla, ez batzuk eritzita direla, dela, kategoria guztitakoak, baina zenbat eta gehiago euki horrela, diru gehiago mugituko da horren inguruan, beraz, persona gehiago aukere izango du kultura munduan, berak, nahi duena, espero duena, mugitzea, rekurso gehiago izango ditugu, eta beraz, zenbat eta rekurso gehiago, kultura aukerak ere koteteago izango dira, eta kultura hori gora da, eta horren hor badagolako, zenbat eta rekurso gehiago lortu, modu bateo bestea, hobe, digan kulturak, arnazatzeko aukera gehiago izango ditu. Batez ere gero horrek izan nahi duelako jendea dagoelako publikoa dagoela horren atzean hori erosi egiten duena. Publikoak soportatzen gaitu, publikoak soportatzen du industri hori, industri indartsu baten atzean konsumo handia dago. Eta horrek izan nahiko luke nolabait, ni horrela ikusten dut behintzat, euskal kulturaren finkatze importante bat, industria importante baten atzean beti kultur importante bat izaten da. Ni beste ikusten baterik ere gatuko niokean alegian hartuta euskera, euskal kultura, eta kultura oro hartu bai kultur industria hartuta, nik uste herri bateko ekonomiarentzat gero eta importanteago izango dela pisuz kultur industria. Nekazaritzak jenderen eguneko birekin nahikoa dauka danontzat produzitzeko. Horrek esan nahi du, desplazatzen ari dela nekazaritzatik industria eta industriatik hirugarren sektorera. Hirugarren sektorean oso importantea da eta izango da gero eta gehiago kultur mundua. Zergatik gero eta lan ordu gutxiago egiten ditugulako lantegietan eta gero eta gehiago nahi dugulako beste behar batzu begiratu, oinarrezko beharrak beteta daudenean hartzen geratzen urrengotan. Nahikoa jaten dugunean eta etxea badugunean eta bidaiatzen hasiko naiz edo musika entzuten hasiko naiz. Hori gero eta gehiago dizoa, eta beraz ekonomiaren sektore ikaragarri importante izango da, eta izango da kulturaren, beraz horri heldu behar dugu. Eta Antoni, Euskal Herriko enpresariak horretaz ohartu dira, edo oraindik kostatzen zaie kulturan inbertitzea? Hor, begira, gu gatozen lekutik gatoz, eta zain nuke gu oso burbin okertzaileak edo zuzentzaileak izan gara, ez da Euskal Herrian, eta gainera badaukagu akats bat, asko nago izaiguna, saltzaile gizia zetoterako nahiko beste batzukin kontatzeko nahiko eskazagera nik uste. Egiten hobeak era saltzen baino, eta zain zuke, konturatzen ari dira nik uste dut, lehen ez den gauzatzu badaude orain, baina niko dut orain dala 18 bat urte, ordurako euskal bat zegoen, eta bazeon plan bat innovaziorako eta makineria berrizeko eta nik behin, Eluiar Kultur elkartetik deitu nuen ara, entzatuz, guk sartu behar genuen ekipamentu bat edako laguntzen ongo zigutela, esan nionean undin etorren, esan zen, ez da bentzizure, hau industria dentzo da.
Bueno, izuta, nik ordez, deitu izan balizu, altairutegi batetik, edo ontziola batetik, eta aparatu berbera erosi izan balute, eta hortarako laguntza eskatu orduan bai, noski izan ziren. Iruta mentalidade hori, ari da. Aldatzen. Zete baterako, zientzia eta teknologia planean, industria sailean, badaude arlo batzu momentu honetan, hizkuntza industriari begira zete baterako. Garai batean, ez zeudenak, ziren pentsatu ere, bideo horretatik hartuko ginen. Nik ez zirrikituak irekitzen ari dira, eta gaina ezin bestean, dagona dago, eta mundu aldatzen ari den bezala, horri heldu beharra dago nintuzte. Ekonomia bezala, euskara eta euskal kultura eta horrez, eta herri bezala eta ekonomia bezala aurre ateratzeko sektore horri heldu behar zaio. Baina, Bai, nik esaten nikoen gainez, nik uste hori oso nabaria dela. Nik uste hemen bai honan gauderon historiak ikustea deterik ez dago, eta oain dela urte batzuk non gauden bakitza eta ze jende zegoen gure inguruan, eta ze jende ezagutzen genuen, eta gero egoera, adibidez, gure kaso konkretua. Hau, jardun, oain dela 4 urte, amets bat zan, unibertsitate bateko fakultate baten barruan lan egiten zuen talde baten, laukasunako talde baten amets bat zan, lanean ibilita, eta gaur egun horren inguruan, enpresa da, MSC taldeko kooperatiba bat, 50 lagun ibiliko jabe inguruan, kontratu ezberdinen bidez, beraz hori ja enpresa bada. Eta lan egiten du, Europako leku desberdinetako, beste enpresentzako lan eginez. Orduan ikuste ez, gerostan abaiago dela, eta hori zen zaio, gure gizarteia, komunikazio eta informazioaren gizartean horri batian. Beraz hor ja, informatzea eta komunikatzea, negozio, industria bihurtu da, eta hori manikatzen jakiten duenak, eta horrei etekin jatzen jakiten duenak, etorkizunan ere industria munduan. Ja, kulturalde bat dauzita, industria bezala hartuta etorkizuna daukan ez. Realmente importante dago. Bai, gainera gaur egun asko hitz egiten da enpleguaz, eta, izan ere, kultur industrietan, sektore honetan ikusten da, aukera hori, enpleguak hemen ere sor daitezkeela. Bai, eta gainera hori bakarrik, nire ustez, bentsatu gure kasua hori da, eta, gu pixkat bildurtu da den horri batean, espero bendun, osak ondo jango zirela, eta baina nik uste eta igela existiren alako bun bat eta Euskal Herrian, ez dut mundu mailan, inorrak izkapik oso ondo gauzak noa joango dian, garbi dagona da, informazioak eta komunikazioak oso garrantzen diago daukala, horren inguran eusta iruk eta gauza gehiago muitzen diela, nun bukatuko duen, inorrak izkapik oso ondo, eta tren hori nire ustez agapatu behar dugula, eta tren horretan jun behar gehala. Ez dut gure kasua bintzat, oso izan da. Erronkak eta arriskuak ere pixka eta aipatu nahi dituzkenek, konkretukin, liburu munduan eta euskara ari denak, zata handigoa dauka gainean. Arrazoi eskogatik, bat, nire ustez liburua irakurri, gero eta gutxiago erakusten delako, puntua. Bigarrena, euskaldunak gutxi garelako, naiz, eta urtegoetan, hobetu, zifretan daudela, baina gutxi gara. Eta batez ere, paperezko obra horiek baldin badira, guk egiten ditugunen antzekoak, referentziakoak eta horiek eskatzen dute oso denbora luzea egiten, eta finanzia aldez aurretik, eta gero hartzen zera eskuratzen dirua eta saltzen eta bar, eta asko. Orduan, abezetik, jakina, dator, teknologiaren aldaketa. Eta esaten da, paperak eta multimediak eta internetek eta danak iraungo dute, danak iraungo dute, baina horrek ez du esanak danak orain arte bezala iraungo duten, sekretamenean alako berrantolaketa bat, eta berrantolaketa horretan jakina, paperean oso ondo funtzionatuko du poesiak, esatu bat, seguro baiet, placer hori, arbola batera joan eta poesia irakustekoa, hori gerora ere izango da. Orain, ni nahi baldin badut eskola munduan edo enpresa munduan edo konsultak, ez egin gauzai buruzko konsulta lortzen egiten da, informazioa azkar, eguneratua, osoa, eta hori ez du kontatzen egin beste poesiak, hor kontatzen da efikazia. Eta efikazia hori ez dator paperaren bidetik, dudarik gara, dator beste bidetik. Orduan, jakina, nire kasuaren dator, baldin bagatoz, paperetik, eta euskal mundurako bakarrik produzitzetik, zupentatzen ze saltoa daukagun egin beharra, teknologialetik saltoa eman beharra daukagu, eta niko mentzutan hau euskaz bakarrik ezin dugula lan egin. Beraz, komposizio edo berrantolaketa edo birmoldaketa haundi baten erdian gaudelo.
baita nire ustez gainez kezkak nabariagoa da hizkuntz anitzetan lan egin beharra. Nun gauden astu gabe, zintzu garen astu gabe eta hori dena, baina produzioa, nire ustez, hemen egindakoen bat edukin berak ere, badokate lekua, beste munduko beste inbat lekuetan. Eta askotan pentsu dugu euskeraz gauza bat egiten dugu, beraz euskaldunon gauza propioa da, euskaldunontzako bakarrik, eta hemen ikia. Baina errepente eskubitzen duzu kontxo, baina hau beste hizkuntza batzuetan jartzen badute eta gofitzen bade, kontxo, funtzionatu egiten du. Orduan, zentzu horretan, merkatua, eta globalizazioa eta baina erabiltzen hizkuntza anitzetan egiteko, zure nortasuna galdu gabe, hemengo erroak ez ez badaude beste enpresa batzuk, eta nik uste torre, erru barretzako, eta da, igual hemen pokatuta daude, Euskal Herrian, baina Madrilen ondoen egon balira, berdin izango zen. Ez zuten inungo prestazionik izango. Baina nire ustez, Euskal kultur industria izena mundu honetan, eta horrela badaude beste enpresa batzuk, nire ustez Euskal Herrian kokatuta daudenak, eta neurri batean, plantamentua da, hankak hemen dauzkat, hemen honeako produzitzen dut, baina mundu guztikako produzitzen den, nire merkatua ez da Euskal merkatua bakarrik. Eta ikusten torpa dagoela, hausmarketa bat egin beharra, zentzurretan, nola kokatu eta nola gauza bat egin berteratu gabe. Baina hizkuntza aniztasun hori nire ustez nahiko nabaria da, gero ez da gehiago. Bai, Angelek ere badaukat. Puntualizazio txiki bat nahi nuke gehitu, ezendako guztiari alegia, hizkuntz minorizatu batean gaur egun, ez gara oraindik tamalez, bezala, ez gara bezala bretoinarra ofi izaneko hizkuntza izan diteke eta bar lan egiten dugunean jakin behar dugu esfortzu bikoitza gala, esfortzu anitza gala, alegia, diskoen kasuan edo liburuen kasuan imprimak eta zari nahi masterra, master bat grabatzen duzunean, masterraren kostu handia dira, eta masterra da matrizatik erreproduzitzen dira kopiak. Matriz horren gastuak handiak izan da, publiko konkretu baten gana iristen da, edo posibilizazio horiek daude. Beste hizkuntza handiago baten egiten danean, publiko handiago baten gana iristen da, beraz, produzio horrek dituen kostuak askoz harinago ekilibratzen dira hizkuntza handiago baten, hizkuntza minorizatu beraz, badugu esfortzu plus hori gainditu behar. Hau da, jakin behar dugu oraindik ere, komunidadean militantzia baten barruan gaudela, master bat egiten dugunean, edo fotolito batzuk egiten ditugunean, liburu bat ateratzeko, jakin dezagun, fotolito horien, edo produkzio itzulpenak eta idazleak eta horatzean egondan personaje edo langile guztion soldatak eta diruak eta pagatu behar direla, salmenta konkretu txiki batekin, ordez, beste hizkuntza handiago edo majoritarioago batean egiten direnean, askoz lehenago ekilibratzen dira kosto guztiek, salmentak handiagoa direlako berez, edo potentzialki bentzat salmenta posibleak handiago direlako, eta gainera askoz epe motzagoan sortzen dira salmenta horiek. Orduan, badugu erronka hori oraindik ere. Hala ere badugu obligazioa, bai liburutan, bai teknologia berrietan, eta bai diskoetan eta bar, eta zineman eta bar, kalitatearen atzetik ibili behar dugu. Eta batez ere gure produktuak konparatzen behar ditu kanpoan egiten diren produktuekin, bezala azien ari gara gelditzen. Gure kasuan, demagun oskorri bat disko bat aleratzen duenean, bere diskoa badakigu hemengo dendetan ere, Gloria Estefanen diskoarekin batera, egongo dala eskaparatean. Eta hor kompetitu nengo da, kompetitu behar dugu sonidoan, kompetitu behar dugu diseinuetan, kompetitu behar dugu marketingean, kompetitu behar dugu ganean, taldeak berak ere kompetitu behar dugu zuzenekoetan eta bat. Ez dezagunatu, ez direla bi aparteko mundu, euskal mundua eta kanpoko mundua, euskal mundua mundu batean. Da, hartuta, mundu horretan ari gara kompetitzen denbora guztien, eta eredu guzti horiek hartu behar ditugu guk ere bere maila igotzeko horrez suposatzen dugu esfortzu ikaragarri bat, batez ere horren etekinak eta kalitate plus horretan inbertitzen dugun denbora, dirua eta bat, horren etekinak askoz eze luzeagoan etorriko direla, esaten dut. Orduan, gure inbertsioak ere askoz, nola zango nuke, gehiago sufritzen ditugu, alde horretatik, edo mintzat arriskoak askoz handiago hartzen ditugu, gure bezalako kultur batean, kulturan gota jonean baino. Bueno, hori neurri baten egia da, baina multimedia munduan adibidez, ni ez duzanago noiztikan ez dugun egin zederron bat izkuntza bakar batia. Hor diferentzia dago, gatik hori uste dut osuna daria dala. Ez da berdin oskorrien txika bat egitea, ez beraz egiten da hori dena,
edo demagun orain egiten dugula ipuin bat, umentzako ipuin bat, eta, hemen sortua balima da, ipuin hori, hemengo nortasun propio bat izaten du, ikuitu bat, marrazki estilo bat hori, hemengoa da, eta estatu batetan egindako produktu bat, baina, gero, hori, salmenta jartzerakoan, eta uste du erronka badaukagula, produktu hori jartzen duzu salmentan, tema hon kostuaren euneko, 75 da, produktu bat egitea. Eta, gure lan hizkuntza gainera euskera da. Baina gero hori, kaleratzerakoan, zergatik ez kaleratu euskeraz, kastelaniaz, katalanez, alegoz, ingelesez, frantzesez, alemanez, gero, harrapatzea dituzun beste hizkuntza batzuetan. Eta saiatu produktu hori saltzen, ez bakarrik hemen, baizik saltzen, zu inguruko esparru zabal batian. Eta zentzurretan, aukera daukazu, produktu hori asko hobeto amortizatzeko, dirua ere, minimoski gehiago lortuko dezu, baina lortu hori berrio ona dator, eta hemen egiten duzu esfortzua, berriro hemen, beste produktu bat egiteko, hemengo kultura garatuz, baina gero mundu guztiei zabalduz, eta salduz. Orduan, ibadaki produktu batzuekin, beste batzuekin baina eskoaz, jarrexagoa da hori. Bitcoin asko jarrexagoa da. Baina, bideoekin, adibidez, edo multimediakin, eta olako gauzekin ustez, bada olako posibilitatea, horrek eskatzizuna da, baina zuk esan desun bezala zelda, kalitate maila, altua, beste artezain maila berdin esatea, eta ez bakarrik produktu egiterakoan baizik eta gero, lehen handonik esan bezala, saltzen, komerzializatzen. Azkenean... Oso bakua. Baina batzutan, ridikula ditzen da, baina presupuesto bat egiten dugunean, ez da produktu batena. Batzutan diskurso hondik izatea ditut, honek 10.000 kostatzen badin dago egitea, 10.000 egitean bi izan ditezela promozioa, edo saltze lana. Horrein hori, erotuta zaudezak izan baino tal. Eta ni beti goratzen dut, Hollywoodeko pelikula, Titanic eta alako pelikuletan, alako presupuesto milionari dituzten pelikuletan, presupuestoaren produkzioaren erdia promozioa dedikatzen da. Demagun, 1 milioi kostatzen dela, asko zerkere balio du, baina, 1 milioietakitan, berrogei milioi, promozioan gastatzen dira, eta beste erdia bakarri gastatzen da produktua egiten. Hori da, espektakulo mundua, eta horretu gauza. Orduan, nire ustez, hemen ere, kultura industrian, aldotatik ikusita, industrialetik ikusita, hainbat produktetan zaiatu gargea, hizkuntza aniztasuna eta merkatu bat zabaltzen eta ez da beza hori, eta bezaldetik ane bai, ikuspuntu komertzial hori, ez da, berni produktu hori egiten dut, saltzeko. Beraz, dirua gastatu behar produktu honi promozion bat egiten. Eta hori oso zaila bat. Askotan diru gutxia daukagolako produktu egiteko, eta daukagun diru gutxia gastatu behar dugu aldan produktu honena egiten, eta hori handikapa hundi bat daukagu, baina zatik askotan mentalidea problemare izaten da. Bai. Ni ados nagozok izan dakoekin, alegia guretzat per capita kostua oso altua da. Euskaldun guztiak hartuta ere, euskarazko produktuaren kasuan ezaterako, gehien ez ere, bestiria potentziala 600.000 personak izango dira izateko, erosleak gutxiak gonoski. Orduan hori, ez da bai da ikostan. Alde dozkon gauzak eta kontra dozkon gauzak. Alde edo kontra, behintzak gauza bat dago garbi, eta komerzializazioari heldu behar zaiola, eta hori izan behar. Ez goizetik gauera egiten den gauza, eta gainera gure puntuik aurrena izan daiteke. Zer esanik ez gainera, kanpora begira baldin bada. Beraz, hor bilatu beharko dira aliantzak, edo bilatu beharko dira beste ekintza batzuk, eta kanpoan lan egin beharko da, bide berriak bilatzeko. Alde dagoen faktore bat, alde eta kontra, nahi zen moduan, da teknologia berria. Teknologia berriarekin, gauza batzutan, jakin, inbertsioak egin behar dira, aldaketak egin behar dira, ikasi egin behar da, eta baina bestalde, badaude aldeko faktoreak. Lehen aipatu du Angelek fotolitoak. Fotolitoak esan dezakegu lurperatzen ari gara. Azkeneko produktuak ere elkarren atera dituzuenak fotolitorik gabe atera dituzue. Dago plantxara zuzenean bialtzeko sistema, eta oraintxe bertan ateratzen ari dira sistemak liburuak argitaratzeko banan izango nukenek. Orain arte, tirada minimo bat zegoen, ez da, hortik bera ezintan pentsatu egin, botoia ematen zen nioneako, bosteun atera ziren. Momentu honetan, ari dira, estatu batuetan da ditzen sistemak, imprimatu eta enkuadernatu eta dena, ia liburu bakarra ere egin daituzkenak inbertsio handi egin da, gaurkoz behintzat. Gaurkoz 100 milioi pesetako inbertsioak dira. Baina, hori ere, popularizatzen den, edatzen den neurrian, jetxiko da. Hori ere, gure alde egon daiteke, gauzak ez dira zuriak eta ez beltza. Baditugu aldeko faktoreak, baditugu kontrako faktoreak, eta askotan faktorea bera, izaten da aldeko eta kontrako. Izaten da alde batetik erronka bat, aldatu beharra, baina baita ere aukera bat.
hitz egin dugu sektore honetaz eta entzuten ere laguntzei ere heldu behar diogu. Zuen ustez, kultur industrialen sektore honi bultzada emateko, Angel, beharrezkoa dira, diru laguntza publikoak, edo horrek esan nahi du protekzionismo batean erortzeak ere bere arriskuak ditu. Zergatik laguntza publikoa beharrezkoa da? Bai, nik uste dut baiet egun eta nola, zaikin nola esan. Pentsatzen dut bizitza honetan agrabio komparatiboak oso mingarria direla, ez mundu guztiaren zat, eta enpresa guztien zat ere bai. Orduan hor, nonbait instituzioek erabaki izan badute, edo erabakiko balute subentzio sistema konkretu bat egitea, pentsatzen dut izan dako lukela, sektore guztia ikusita, sektorearen barruan ondo harakatuta, sektoreko enpresa guztiekin hitz eginda, eta hori orain arte gertatu. Eta orduan, eman izan direnak izan dira, adlibitum, pentsatzen dut, asmo honakin zotatu direla, baina berbara tira oso asmatu izan. Nire puntua da, azken gure kasuan pentsatzen dut Euskal Herrian kompetentzi zuzeneko merkatuan bizi garela, eta Euskal Herriko bizketxeak edo argitalazeak hemen jaten dugu gure territorioa banatu egiten dugu gure artean, kompetitu egiten dugu, eta pentsatzen dut orain arte, edo azkeneko interbentzio hauetan aipatu den bezala, kanpoko alegin horiek, kanporako alegin horietan esatzen garenean industri bezala, hor bai hankamuz gaudela. Ezen ez hor diferentzia handia, sortzen dira gu geu Madrilera juten garenean, edo Frantziara, Parisera juten garenean, edo Nova Yorkera juten garenean gure produktuekin eta egiten ikusten dugu, benetan hankamuz gaudela, gauza asko faltak ezkigula, batez ere saltzeko marketing horretan, soporteak, bideklip, eta ez behar dira hor gauza asko, benetan optimizatzeko eta profesionalizatzeko gure lana, ez? Hemen, Euskal Herrian nabaritzen ez dena, Euskal Herrian ez dugu bideoklipi behar gure disko esatzeko, baina Madrilen saldu nahi baduzu disko bat behar dituzu olako gauzak. Orduan bai, pentsatzen dut, kanpoko alegin horietan bai instituzioak egon beharko lukete oso gainean eta oso prez azken finean inciditzeko eta parte handi batean, edo bintzat bilatu beharko litzateke sistema bat lagundu alizateko abenturaz, konbidatean guzti hauek, ez? Hor bai gaude desventaja handi batean, eta pentsatzen dut kultur bat esportatzen danean, ez da bakarrik aberazken esportatzen duen industria, edo enpresa, baizik eta kultur osoa, eta gobernu batek hori protegitu beharko luke. Ez nintzateke hainago segongo barruko konsumoa danean, ez balitz izango produktu konkretuak, edo pentsatzen dut badira produktu batzuk bai subentzionatu izan behar dienak, diskoen kasuan ere izan daitezke olako repertorio konkretuak, edo egon daitezke olako subentzio batzuk. Normalean guk editatzen ditugun diskoen andana guzti horretan, pentsatzen dut hartu egiten garela merkatu kompetitibo baten, eta hori da gure aventura, hori da gure enpresa pribatu bada zinean, eta hor kompetitzen dugu beste bizketxe batzuekin. Eta kanpora juten garenean ordez hor baditugu desventajak eta behar dugu, denetan apoio bat. Zakit Andonik eta Mikelek, horri buduz? Ado segonda ere, Angelek esan duenarekin nik beste ikustegi bat daukat. Begira, gauza prinsipio bajar dezagun. Nik uste, hemengo enpresak eta erakundek lan egin behar dugula diru laguntza publikorik ez balego bezala. Beti internorik eta zerurik ez balego bezala kinto izan beharko litzateke inbezalaxe, gure gestioa, gure formazioa, gure personal aukeraketa, gure eguneroko lana, gure kontrola, gure epeak, gure aurrekontuak, izan behar dute enpresa batena. Ezin dira izan, ez nola, diru publikoa da, badanok ibiliko hemen bonbon, ez da hori, ez da posible hori. Hori jarra, da gainera, azkenan dirua bonbon balego ere, horrek, erakundeak eta enpresak ustentzeko ez luke balioke peluzera. Beraz, bizi behar dugu, beste dozen enpresa bezalaze, espiritu empresarial eduki behar dugu. Lehen esan dugun arrazoiagatik. Per capita kostua oso altua denez, eta kanpora doan produktuan hala ere, oraindik hori pixka banatu diteke, baina badaude produktu batzuk, euskera utzean direnak, horiek ez daukate posibilitaterik nolabait ere bere kostaprezioa eskatzekoak azkenean kalean. Orduan, botere publikoak euskal kulturen alde jokatu nahi baldin badu, indarko luke esfortzu hori dana egiten duenari, eta eskatuz gaina esfortzu hori dana egitea, gutxinez fiskal konpensatu kostuak kalean produktua jartzen danean
ez dedin izan kanpokoa baina zergareztiagoa, izan dela bestearen pareko, eta hor jarriko bainateke kompetentzia normal batean. Hombre, eta baitaren eranzu, guri zikituz, gure estrategietan sartu dela gure errentagarrikasuna ez bakarrik euskerako eta euskal herriako produktuekin. Nola baitere, egitu moitu, zuk ere beste markatu batzuk bilatu, eta baina horren barruan ere, segurazki gaur kasu batzutan ezinbestekoa izango da laguntza bat. Eta, bueno, agrabio komparatibotik ez egiteko, nik uste dela, batetik jendea bildu, industriak egin du hori automobilgintzarekin eta zera zitren elektrikoekin eta barez, trakterrak eta sortu dira eta hor badaude ikerketa eta kanpo merkatu erantzutea eta hor gauza batzuk bakarka industriak askotan ezin dituenak egin. Egin behar dutuzte sektorekoak bilduta eta gainera estrategia politiko batekin ere bai, eta hor menu dirik ez dago zera. Bai, gero, nire ustez badago gauza bat egizigarra. Nik uste dut diru laguntzak behar espainiela, baina, panikoan dela urte mordo bat, ez bat zanbetan zer dut egon nintzen, ez da, diru laguntzak munduan da horrela, ez da. Eta nik esan nuke biloza behizu behar dira, leno, izerdan industria kultura bibilbegi, ez da. Hor nire ustez, orain ere laguntzak ematerakoan bi kategoria nik behizuko nituzke, badatik muga ez da hola garrila, ez da. Baina batikan badago pertsona, taldea, kultura egin eduna, taulako bideo, CD-ROM, taulako produktuak egiten ditunak, edo bizkadat, baina bere helburua ez da industria egitea. Bere helburua da, nik uste dut, kulturatik hau egin darra da, hola, utxuna da, hola, eta bere bokazioa ez da bokazio industriala. Nik esan nuke gehiago komila artigan, eta badakit igual norbaita zarretuko da, baina artistikoagoa edo kulturalagoa, edo ez dakit nola esan, uste dut urretzen zaila da pizkadat nondin. Baina bestaretik badago beste talde bat, oain dela, gaina zik urte zaudala esateko, oain dela, azken 20 urteetan edo, egindan lan baten ondorioa, hor sortu dira, lantalde batzuk industrializatu egin direnak, eta industria egin direnak. Euren infrastruktura sortu dituzte, eta gaur egun, daukagun egoera, ja ez da abia puntuko egoera. Oain dela goi urte, ezke lan egin berda euskeraz, ez dira kapaz izango euskeraz multimedia egiteko, entziklopedak egiteko, hori gainditu dugu, pauso hori eman dugu. Horren ustez, orain daukagu industria bat, incipientea, eta industrian erazkan problemak dira gehiago, konsolidazio problemak, hori deno Angelek aipatu duna, kanporatzearen problemak, beste problematika diferente bat ari da, ja beste esaldi baten gaude, eta orduan ustez, diru laguntzak, pizka bat ikuspuntu jartu bat lukete kontuan. Beste esaldi batera pasageala, ja industria bageala, eta daukagun volumen gatikan, daukagun jende talden gatikan, eta hori dena, ja badaukagula piso espezifiko bat, importantzia, eta zentzu berman, hola trazatu bat, industria bat ezela, kultura munduarekin lotuta, eta, nahiko muga berezia dira hori, baina bi talde horiek nolabait beriztuz. Bestela, askotan gertatzen da, ez diru laguntzak hauetan bonus dituzte, efectivamente, hauen industrializatu enintzako dira, eta hauentzako, atzean uzten dituzte, eta alderantziz. Beste diru laguntzak egun daitezke oso proposak, editori independiente bat entzako, edo musika taldea zerri bat entzako, eta industrialentzako, horren tanda entzako, ez dira bat egokiak. Horren ustez, bi ere moiek nolabait beriztu behar dira, eta gero, nire ustez, zentzurretan, leheno indonik epatzen zena, eta bildu eta politikaren bat zinkatu. Azkenean hor, erabaki politiko batzuk ere gonde, ez zerretik. Ezatzen bat zaitu orain, bildi horrekoz. Euskal Herrian delegazioa jantzen duelako, eta legioetan jantzen dalako, beste industria bada, eta industria kultural bada. Laguntza jaso behar duzu, jaso behar euskal kultura egiten, duztu egiten, oso urrutiko, gara baztertzen gara, nire ustez, erabaki politiko batzu daude. Orduan zentzu horretan, berizketarik egin dituzke. Nik uste ari honetan ez dugula hartu behar gure kultur industria oso gazia gala. Oso gutxi ditu. Konparatzen badu gure industria frantez, industriarekin o anglosajon industriarekin alde handia daude. Oso aurretatuta daude, baina guztia asko eman dute eta beren denbora auki dute eta beren subentzioak eta beren aurrera bultzadak eta horrela bere garaian, baina pentsatzen dut diskoen kasuan adibidez, industria anglosajonak egun urte baino gehiago dituela, Eta orduan gure industria oso gaztea da, 30 urte eskaz ditu, orduan poliki ezin dugu iritsi halako batean bultzada batekin jende hori dagoen lekura gaurtik biharko egunera inbertzen duzu, nik uste denborazko behar dara, pazientizia behar dara, eta ez regula gure burua ito behar
antzia horretan ez eta jakin, iritsi ingartaula eta iritsi ingo garela, Bai, eta ez badago beste elementu bat, gure kasuan adibidez, jarrune kasuan, ustez importante izan da, azkenean, MCC, edo Mondragon, Kooperazion Kooperatiba inguruan sortutako proiektu bat izanik, nez eta bertan egon dien parteideak kriston esfortzu egin, lan handiak egin, eta proiektu individuala izan, individuala talde batena izan da hori, bere garaian eskuntzarako bidek eta produktuak ezingo genituen egin, eta daukagun egundatiko referentziko katalogoa, ezen egingo, eskuntza zailak ematen zituen leguntza batzuk egon ez baziren. Eta, besta, albiterazinetik, iardu multimea zerrezkoetan izango gaur egundan errealitatea, atzean, MCC bezalako talde baten apoio bat duki ez balo. Beraz, nire ustez, hor ere, erakundek daukaten beste paper importantea, igual dirutan ez da inerrez kuantifikatzea da, apoioa eta prestigio bultzatzaile hori, ez da? Mecenazgo moduko hori, eta askotan hori ez da dirutan neurtzen, Nire ustez hor, eta badago elementu importante bat, Gurpila martxan jartzea askotan oso astuna izaten da, eta gira horietan da behintzat askotan sumatzen da behintza falta bat. Normala da, nik ezaten dut, eta, dela gutxi irakurri dut, eta zera batean musika irlandesa, eta oso, munduan opzio handia daukana, zitzain eta Dublin eta olako taldeak, garai batean Guinness, zerbeza markaen metenatuaren zean ibiliziran, munduan zehar, azkenean Guinness marka zegoen atzean, Guinness zabaldua zegoen munduan, eta horrekin batera ere, industria insistente bat izan garatzen, eta gaur egun ez dute horren beharrik, baina horrela egertatu izan da ere bai kanpoan, eta normala da, metenak goiek, eta bai artean pinturan, eta... Bide horretik nik esan baizuke, bai, izan ezagun, kulturaz kanpoko industria eta enpresak, eta bai gu geu, ikasi beharren gaudela. Zain izuke, sponsorizazioaren da mecenazgoaren mundua oso gutxi landuta dago. Batetik, dirua hartu izan dugunean, hartu izan dugulako, lan on bat egin dugulako, eta ez bestegatik. Eta bestetik, eten hori izan delako kulturaren eta beste mundu ekonomikoaren artean. Gaur egun ikusten duzu, gure zain bera. Zain dute, rotzen da, eta spot publizitario bat egiteko gu, zain hartzen da, zergatik, arrek prestigio ematen duelako, eta leku apaina delako, eta horrelako gauzak nik uste egin behar dela. Zutan ez interes altruista pegati bakarrik zeren aldetik, ez diru ematzen duenen aldetik. Eta, klaro, orduan, esate batera goztu egiten baldin baduzu, liburu bat, eta eskaintzen baldin baduzu, enpresa industrial bati, garantizatu behar diozu, ez bakarri produktu nahingo dezula, baizik eta sekulako promozio izango duela, presentzia publikoa etengabe izango duela, zu politika bat izango duzula komunikabideekin, etengabe bere izena leku honean ezalduko dela, eta hori ez dugu hain dirik. Eta ez dute ikasi ez dara diru amal dezaketenak sortzarako, zertako frantzian asko zeitura gehiago da hortan, hemen baino, handik oso apala da mundu hori. Eta nire ustez baina horren inguruan badago beste arlo bat sumezkituan bekezaten duten, ez da? Adiezu daukagu CD-ROM linea bat medizinakoa, ez da? Medikoentzako. Eta hori dena egiten da esponsoran bidez, laboratorio farmazeutikoak egoten didatian, eta gulan egiten dugu, argitaletxe kanpo argitaletxe handi batentzako, baina azkenean dirua laboratorio farmazeutiko bat jartzen du. Eta askotan, alemana edo euskal dugu laboratorio farmazeutikoa da. Produktua, garatzen da askotan, ingelesez, edo espainolez, eta ez garatzen, edo, amua botatzen jau behar, doinik ere ez zarriko diago. Eta, batzutan, kuriozio eratik besteik ez bada, jarri egiten dut, ez da. Baina horrek, beste elementu dauka, eta azkenean ere bai, lana nola egiten duzun. Azkenean igualtzen nahi, zoen da gutxi, bilera batian, bastatzen zigu gerente batek, es que mis técnicos no hay dentro de error y no hay Dios que entienda lo que habéis escrito ahí dentro. Porque lo he hecho en vasco. Zer gertatzen da, nire ustez, produktu bat ere egin dezakezula, gero, kaderatu ez dakiz hizkuntzatan, baina lana, zure lan hizkuntza, kultura azkenean horre kultura egiten ari zela, kultura teknikoa, eta azte mailako ere, zure lan hizkuntza euskara da, ez da? Ikustetot, por ejemplo, nik Katalunian egondakoan, labur zen mixtua bakarri deko. Maraia zizian esan, aria jutzen zinen, eta zede artiston enpresak, igual, lehen dena, espainoan agiteratzen zuten, baina lan guztia, behin lan hizkuntza guztia katalan azan, ez zen, kalkuntza katalan bat lantzen, ez da produktua gaztelania saldu. Eta honik uste hori hemen ikasi bat egun elementu badala. Esaten nuena, denbora joazaigu, seguruen esateko gauza gehiago dituzue, baina zentzizten dut, zeren denbora gabe geratu gara. Eta, maigainean ere, nik galdera ugari nituen, baina, ez da oiran sartu zarete eta utzi egin zaituzte, zeren,
azkenean askotan hobeto izaten da puntu baten inguruan hitz egitea, gauza asko ikutu eta ezertan sakontzea baino. Bueno, esan dakoa, seguruen gauza asko geratu zaizkizuela esateko, baina ordu betea agurtu zaigu, eta beraz agur esatea baino ez zaigu geratzen. Mikel, mila esker horri izateagatik eta beste bat arte. Oixe, de acuerdo. Angel, zure ere, mila esker, eta bizketeko argilona, mila esker matarteagatik, eta, beste nire hitz egingo dugu, Eta Andoni Zabarna ere mila esker. Argi dagoena da, hurrengoan, sektoreka edo hitz egin beharko dugu, ze gaia oso zabala da, eta, denbora holan urri geratu zaigo. Eta entzule ere, mila esker, zer dugu gaurko gaiare atsegin izango zenutela, eta gogoratu bezalde, irratsaio hau berau, internet bidez entzuteko aukera izango duzuela, entzuzen ere, www.euskonews.com webgune horretan irratsaio hau entzuteko aukera izango duzue. Besterik ez, hurrengo astean, artxiboei buruz hitz egingo dizuegu. Ordura arte, ondo izan. Zuekin herri irratia, Loiola, Donostia eta Gasteiz.